Bueno, gazteek, ongi etorri beste bideo batera YouTubeen, beste astetxo bat hemen, eta bueno, bideo honetan azaldu nahi dizuet nire trakzio eguneko entrenamentuen nola dan, ze ariketa dauzken, ariketa bakoitzen nola egiten dan, ze objektibokin egiten dan, eta hori dena. Bale, orduan ez da izango bideo bat bakarrik entrenamentu jarri eta fuera, ez nahi dizuet azaldu, ariketa bakoitzek esaizuten bezala, ze objektibo dauzken, nola egiten dan, eta hori dena, bale. Gero baita kontutan euki, nik powerlifting egiten dutela, orduan, dala, entrenamentu bat, zentradoen powerlifting, bale, azkenen peso muerto sartzen dugu, azkenen peso muerto powerliftingeko basikoa da, hau da, kompetizioan egiten den mugimendu bat, orduan, ariketa dijozte, maskena da, peso muerto hori mejoratzea. Baina gero baita, obviamente, kontzeptu batzuk, hipertrofieko entrenamentu batea, baita aldie estrapolau, bale, orduan, zuen kasu hori balin bada, hau da, zuen kasu balin bada, gimnasioa gutentzatela, maskena da, masa muskularra lortzeko intentzio batekin, bideo honek baita balioko dizue, eta entrenamentu honek baita seguro balioko dizue. Así que introduziokin gehiago liago gabe, vamos a darle. Vale, lehenengo beti bezala kalentamentukin hasten gara, mobilidadeko parte horrekin eta aktibaziokin. Vale, peso muerto eta bizkarra lantzeakon, bizkarrez urren mobilidadea landuko dugu, gehien bat, eta gero baita aktibazioan lantzen dena izaten da, dorsala eta lumbarrak eta hori dena, bale? Gero baita gerrie mobilizatzen da baita, azkenen peso muerton bai, azkenen bisagarrai kadera bada, eta orduan gerrie berotuta eukitza bastante klabe, bale? Hemen itzen ditut mobilidade aldetio 3 ariketa, bi bizkarrantzako eta beste bat gerrintzako, eta gero aktibazio aldetio itzen detena da ariketa bat baita korea lantzeko, hau da, abdominaleko zona hori dena, gero beste bat itzen dut gluteoa lantzeko, bale? Hau da, extensión de cadera hori aktibatzeko, eta gero itzen detena da Curl Jefferson izena da ariketa bat, azkenen lumbarra baino bizkarrez urre eta hori dena ondo aktibatzeko. Bale, azkenen da flexión de kolumna bat, kolumna bastante flexionatzen da, hau da, barra beraino ematen da, azkenen ondo berotzeko lumbarreko zona hori dena. Bale, venga. Epa. Baita, kalentamentu parte hau oso klabea da, ja entrenamentu sartzen juteko, bale? Mentalmente baita ja aktibatzen juteko, gorputze baita enkalor sartzeko, ze, klaro, gu direktamente hasten balin bagea barrakin, hau da, ja serie egiten, gure gorputzo bandik ez da preparauta, bale, orduan. Alikta rendimentu honen ateatzeko seriei, alikta entrenamentu honen ateatzeko, kalentamentu parte hau, ni behintzen bastante importantzia ematen diot. Bale, azkenen esatena mentalmente preparatizu, fisikamente preparatizu, entrenamentu on bat ateatzeko. Bale, lehenengo ariketa peso muerto izango da, esaizuten bezala, nik powerlifting egiten dut, orduan peso muerto zio marra auke, nire trakzioko egunen. Bale, peso muerto konbentzional, normal, inungo variantei gabe, gaina guain esan genuen garela bloke volumen, hau da, hemen bloke honen objektiboa da, azkenen ariketa basikotan, movimentuko kompetiziotan, volumena akumulatzen jutea, bale? Hau da, kapazitate trabajo hori, gerozta gehiago lantzen jutea. Gaur dauzkegu 3 serie, peso muertonak, lehenengoa serie top set izena dona, hau da,
pixu gehiokin nitenan seria, eta gero pixu jetxiko diu, eta beste bi serie ingoitugu. Orduan, ja, aproximaziokin jungo gara, ingoitugu 5-6 aproximazio, eta ja, serie efektibokin jungo gara. Vamos! Orduan daukau lehenengo seria 180-kin, 5 repetizio, eta gero beste bi serie 160-kin, 5 repetizio. Ez da, ez die zaiek jungo, egia esan, 180-kin ondo ingoet, eta 160-kin baita nahiko errexi ingoet. Orduan, peso muerton teknika, pertsona bakoitzetio bestea asko aldatzen du, azkenen, peso muerto baten segun zure palankak zein dien, hau da, segun zure besok ze luzerako dien, zure torsoa ze luzerako dan, asko kanbiatzen da. Azkenen bakoitzauke bilagoarra bere gorputzen arabera ze teknika dan efizientena. Nahi adibidez, gorputze bastante vertikal gaiten zait, orduan hoi berez bastante ondo dau. Baina guain dio, teknikamente ikasten nahi nez peso muerto egin, ze nik batzutan dudak eukitzei dut, nola teknika hobeto, rendimentu gehiago ateatzeko, eta hori dena, Gero baita batzutan, blokeo mental bat eukitze, de, ostra, teknika hori nola egin, edo nola atea, alikta efizientzi gehiena, Orduan, hortako baita aproksimazioak, eta olako egunek, ez dienak oso gorrak, onak die, teknika pulitzeko, eta ikusteko zure gorputzen zai teknika dan onena, eta zeiniateko jozun rendimentu onena. Gero baita powerliftingen bi teknika ezberdin dare, bat izango litzeke hau, peso muerto konbentzional, hankak bastante itxita, eta gero bestea sumo, hau da, hankak irikita. Hau baita, depende, zuk sumo egin konbentzionalil, depende zure estruktura baita. Batzuik gehiago komeni zaie sumo itea, behaien palankan gatio, eta beste batzuik konbentzional. Hau ja, nik ez da aukerau konbentzionalitea, nahi entrenadore jarri du guaingoz behintzai konbentzionalitea, eta guaingoz ondo. Zen nik batzen da guain probatzea sumo, eta bastante raro haiten zait. Baina horrek ez du esan nahi, igual hemen dio denbora batea, sumoa pasako nahi zenik, edo ez dakit, baina guaingoz behintzat konbentzionalakin jarraituko dugu, eta hemen progresatzea, ez dugu besteik. Serie efektiba ingo dugu, 180-kin, 5 repetizio, hartzen mozuten dien, eta vamos a darle. Venga, tío. Fácil. Lehenengo serie honekin naiz oso guztua gehitu, berez altxa horrexin ditut, baina teknikamente, naiz ikusi oso komodo. Bigarrengo repetizio, ez da, desestabilizabi naiz, ez da, pero bueno, igual dio. Beste bi serien goitugu, 160-kin, hau baita, hau errexingo deu, baina teknikamente aderrogote egiten da un tío más estable, a ver. Venga. Se va.
peso muerto bukau deu, hau da, gure ariketa basikoa bukau deu, eta guain aksesorioekin jungo da. Lehenengo aksesorio bezala, eukiko deu trakzio vertikal bat, dominadak izango dienak, eta dominadak lastrekin ingo ditugu. Vale. Ariketa honen objektiboa izango da. Dorsala lantzea, ez azkenen trakzio vertikal horretan, dorsala involukratzen da, beste muskulu batzukin batea, baina objektiboa ez da izango konkretamente muskuloa estimulatzea, baizik eta trakzio vertikal horretan indarra irabaztea. Bale, ez azkenen da, ariketa bat repetizio gutxita egiten dana, eta gehien bat indarra irabazteko, hasi gea, movimentu esplosiboa izango da. Osa, ez da izango mitiko superlento movimentue muskuloa sentitzea eta hola, bale? Osa, obviamente, teknika ondo inbar da, baina objektibo nagusi, trakzio vertikal horretan indarra irabaztea. Ariketaz kanbiatzen denuen entrenamentuan, rekomendatzen dizuet aproximazio minimo bat itea, bale? Azkenen, movimentu aldaketa badalako, eta movimentu horreta ohitzeko. Osa, ez ez duen behar aproximazioak, adibidez, lehenengo ariketan bezala, hau da, peso muerto bezala ez haitu 5 aproximazio egiten, baina ni behintzet bat minimo ingo nuke. Jarri más o menos pixu erdie, osa, serie efektiban inbarte zuen pixu erdie, eta hain, bastait, 4 repetizio, bale, pixkat, movimentu aldaketa horreta ohitzeko. Easy peasy. Bale, lastre bezala 25 kilo jarritugu, eta 4 repetizio ingo ditugu, bale? Aurreko gazten 3 ingen ditun, gaurko 4 nola ateatzen dien. Vamos. Eka. Bale, gaztek, dominatako azkeneko seria, 5 serie izan die, serie bakoitze 4 repetizio da, 25 kilokin hasiga, baina gero 20 jetxi dugu, bale? Lehengo aste baino hobeto, ze serie guztietan repetizio bat gehiago indet, pixu igualakin, así que, de locos, vamos a darle. Venga. Vamos. Vamos. Vamos, Va. Va. Uy. Va, chaval. Amai. Yes. Urrengo ariketak rack pull-ups izena do, bastante ariketa raroa, ez dana askotan ikusten. Eta, bueno, banku beharko gortako, eta guen ezalduko izuet nola dan, eta zertako jendan. Vamos. Vale, orduan, banku hemen jarriko litzeke, más o menos. Eta gero. Hau igo. Eta baita, a ver, montamos el setup. A ver. Vale, barrakin berez ez da zerriken, Osa, barra bakarri da eusteko. Osa, barra da azkenen esku jartzeko. Eta gero, bankue da hankak apoiatzeko. Vale, orduan, movimentue, trakzio horizontal bat da. Vale, guain egutxiko izuet nola egiten dan. Eta bale, orduan, hemendio hartuko genuen, agarre bastante abierto. Osa, gehien bat espalda alta lantzeko, bale, ze guain, lehenengo ariketa bezala, trakzio vertikala indeu, osa, lehenengo aksesorio bezala, eta orduan hor, gehien bat dorsala eta trakzio vertikalen, gehien bat, dorsala eta muskulo horiek lantzen die. Gero, trakzio horizontalen, osa, movimentu gehiago, hola da, orduan gehiago lantzen da, trapezio medio, hemengo romboides, eta hori dena. Vale, orduan, erakutsiko dizuet nola egiten dan. Vale, bastante lioso berez. Pero bueno, hankak hemen jartzen die hola, eta orduan, trakzionatzea izango ditzeke. Pum. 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 Orduan, hemen baita berez, trakzio vertikal bat indaike. Azkenen zuk segun nola
Segun zu nola kolokatzen zean, barrakiko, zu gina egezu trakzio vertikal bat, edo trakzio horizontal bat, baina gure kasun, trakzio horizontalan bilagoaz, trakzio horizontal hori lantzeko, hasi que movimentue hola ingo dugu. Guain, lastrea beharko dugu, ze pixue jartzeko, bestela pixu korporalakin nahiko errexiten dugu. Lastrea jarriko dugu. Bale, orduan, lastrea jartzeko, izango ditzeke. Lurren esei. Eta orduan, lastrea hemen jungo litzeke. Bale, eta gero ia. Hola, altxau, agarre bastante abierto, eta hankako nego. Pum, eta ya, vamos a darle. Venga. Vale, nik ariketa hau sinceramente enuke ingo. Osa, bali mauk ezue polean bat, edo makinan bat, azken trakzio vertikal hori indekezuena, jazta. Baita nik uste ariketa bloke honetan sartu zaitela, azkenen da ariketa bat ezin dezuna sartu karga esterna asko, osa, lastrekin da guzti bili barra, eta orduan, nik uste fatiga hori geisteko. Bale, azkenen sartzen bazu, ez da hit, remokon barra bat, hor azkenen bastante pixua dezu sartu. Eta orduan horre baita fatiga bat suposau daike, azkenen zure gorputzei. Orduan, bloke honetan, gehiago priorizatzen dira azkenen movimentu basikok, peso muerto eta banka eta sentadeian hobetzea, eta akzesorio hauek gehiago erabiltzen die, konpensatzeko. Bale, azkenen baita lesio prebenitzeko. Zezu bakarri movimentu horiek egiten baituzu, eta bakarri movimentu horieta ohitzen batzea, zure gorputze, ez da ongo adaptauta beste ezerta. Bale, orduan, akzesoriok baita horretako die. Gorputz kompleto bat edukitzeko, bakarrik ez aitzeko basiko egiten, eta orduan, beste muskulatura baita fuerte edukitzeko. Ega. Baita ariketa honetan, fijau nola ematen duten eskapula aurreaino. Guk trakzio horizontal bat egiten deunen, eta gure objektiboa alimada bizkarreko goiko parteko muskulatura hori lantzea, eskapula horren movimentue klabea izango da, bale? Eskapula libertadea guztia moitzeko, azkenen, eskapula moitzen duen muskulaturak, hori die, trapezio, eta azkenen espalda altako muskulatura hori dena, bale? Orduan hor, libertadea guztia, klabe. Ez bakarrik ariketa honetan, baizik eta edozein remo horizontaletan, izan deke makinan edo polean, erabili truko hori, bale? Eskapula libre utzi, esagerau movimentue, eta gero retraitu. Azkeneko ariketa bizkarrantzako, lever row izena duen ariketa bat izango da, ikindana barrakin eta disko batekin. Eta azkenen remo unilateral mankuernakin bezala, baina pasatzen dena da mankuernakin pixue bastante azkar limitatzen dela. Eta azkenen zu remo bat mankuernakin, bastante pixu aldezu altxau. Baina orduan, barrakin iken bazu, pixu askoze pixu gutxiko behar dezu ariketa iteko. Nei personalmente bastante gustatzen ariketa hau, ariketa bat bastante motibatzen ditena, eta azkenen baita dorsala gehiago enfatizatzeko, azkenen remo unilateral bada, directamente dorsalea eaman daikezuna, hasi nahi bastante gustatzen zaiten ariketa bada. Hau izango da azkenekoa bizkarrantzako, eta vamos a darle. Azkenen izango litzeke, zu hemen jarrentzea, barren ondon, eta hemen dio trakzionatzea. Pum.
Hemen baita klabea, zuk trakzionatzeakon, ukondoa gerria ematea. Bale? Osa, modu horreta azkenen, dorsala gehiago enfatitzauko dugu. Vamos, ba. Hostia. Buah, chaval. Vale, entrenamentu bukatzeko bicepseko ariketa bat ingo deu. Berez, iten duten ariketak dead curl izena do, eta azkenen da. Curl kon barra bat, baino pausa hau iten dana, bale? Hau da, zuk barra muerto guztezu, eta gero hortio gora, bale? Baino, muñekan bastante mina, oza, eskue gola jartzeakon, eskue supinatzeakon, muñekan mine ematen dit, eta orduan, mankuernakin imarde, bale? Azkenen zu barrakin iten dezunen, demora guzti gola zare. Eta gorak aiteakon, pixka mine ematen dit, orduan ningoetena da mankuernakin, eta fuera, bale? Azkenen movimentue bastante libregoa da, eta ez dio horremeste lan ematen eskumuturrei. Así que, vamos a darle. Venga. Va. Buah, chaval. So good, man. Ya estaría, tío. Vamos. A ver, ¿cómo estamos? Vale, guantxe hortan gaur pixau naiz, oza, pixu gehiena gaur eman dut, 87,4 eman dut gaur, bastante ondo, egi esan, oza, eharki ikusten naiz, oza, ni uste nun pixu honetan bastante tapauta gongo nitzela, baina, bueno, oza, ondo, oso ondo ikusten naiz egi esan, oza, ondigo, baina ondo, gero baita depilabi naiz, horre baita bastante yendo, tu, oin arte, Ilegin egon eta etzan ezer ikusten. Así que, vamos. Vale, entrenamentua bukauta, ikusi zuen pixka nola estruktura hau dan, nire trakzio egun bat. Esaizuet nire kasue baita powerliftingeko entrenamentu bat dela, baina nik uste estruktura hori hipertrofiako entrenamentu batea tranquilamente aldaikela estrapolau. Vale, ez azkenen, hasigea, ariketa principal batetio, oza, peso muerto, bastante pixu sartuko duguna, eta gure entrenamentuko ariketa basikoa, principala edo importantena izango dana, bale? Oza, hoi, hasieran jartzen dugu, azkenen foko mental gehiena ariketa horrek behar du, demanda gehiena ariketa horrek exigituko digu, eta orduan, hasieran jartzea logikona da. Ondoren, edukiko genituzke aksesoriok, eta aksesorio hauetan landu dugu. Trakzio vertikal bat, dominadatan, gero,
trakzio horizontala bat, trakzio horizontal bat, rack pull-ups erakutsi dizuten ariketa horretan, eta bizkarra lantzeko azkeneko ariketa bezala sartu dugu remo unilateral bat, lever row izena dona, eta hau baita dorsala gehiago enfatizatzeko eta azkenen ariketa unilateral bat egiteko. Vale? Gero, biceps altzako ariketa bat sartu dugu, eta listo. Hau, gazuek, ariketa igualak ez dauzkezu inbarrek, eta baita, ez dizu rekomendatzen ariketa berdin egitea, zuen objektiboa hipertrofiakoa balin bada. Vale, ez adibidez, nik dominadak inditut, repetizio gutxita, eta nire kasun objektiboa da gehien bat, trakzio vertikal horretan indarra irabaztea, vale? Maske masa muskularra, que también, baina maske estimula bilatzea dorsalen eta teknika perfecto egitea, da azkenen, tiroi horre, trakzio vertikal horretan indar hori irabaztea, vale? Gero baita fuerza agarre eta hori dena. Gero, trakzio horizontalen azkenen ariketa hau sartzen da, bloke honetan, ze karga externa gutxi dauke, hau da, zuk rack pull-ups baten ezin duzu kiston pixu pila sartu, ze azkenen ez da oso komoda pixu sartzeko, eta zure pixu korporalakin egiten den ariketa bat da. Vale, zuk hemen sartzen badezu igual remokon barra bat, bastante karga externa sartu dekezu. Karga externa esaten detenen, esan nahi do, zuk zenbat disko o zenbat pixu sartzen duzun ariketa horretan. Vale, orduan, zuk remokon barra baten karga externa bastante sartu dekezu eta horrek azkenen fatiga bat suposatzen dio zure gorputzei. Orduan, bloke honetan logikona da, aukeratze ariketak horremeste fatiga ez duena suposatzen adibidez remokon barra bat sartzen nun hipertrofiako bloken. Hipertrofiako bloke horretan objektiboa bai da masa muskularra gehiago lantzea. Eta aksesorio horiei importantzi gehiago eta joku gehiago ematen zaie. Vale, eta azkenik, bizkarreko azkeneko ariketa bezala, remo unilateral bat, lever row, dorsala lantzeko, eta zuek, igual, lever row inpartez, tranquilamente aldezue makinanin, polean, edo mankuerna batekin, bale? Nire kasun ez dauket beste opzioik, orduan, nahi gaina ariketa hau sinceramente bastante gustatzen zait, da ariketa bat motibatzen ditena, eta igual, makina bat eukitare, ariketa hau ingo nuke, zegi esan nahi gustatzen zait, eta nahi adherentzia sortzen dit, bale? Eta azkeneko ariketa bezala bicepsekoa, nahi gozue, nik indeten ariketa, simaz, kurde biceps bat, edo beste edo zein, bale? Azkenen bicepseko ariketa bat, tampoko batetik bestea ez dagoela kiston aldeare. Bideo gustatu baldin bazaizue, like bat eman, nahi baldin baduzue komentario bat indaikezue, bideo ze iruditu zaizuen, edo holako bideo gehiago ekartza nahi baldin baduzue, jakinarazi jazue. Vale, gero, gainon jarraien egoko dituten bideok ez galtzeko, suskribatu kanalea, eta hori dena, vale, orduan, eskerrik asko hemen eutagatio, eta hurrengo bideo arte. Venga.